Ongi etorri Erlo Telebistako Aupen Bata programa berri honetako ikusentzule guztioi. Gaurko honetan, Pasai San Juanen jokaturiko Iberdrola banderako irudiak ikusi ahal izango ditugu. Eta ondoren, Jose Makazaga, Zarauzko Arraun Elkarteko lehendakari izan zena, eta Imanol Lasa, Zarauzko Turismo Zinegotziari eginiko elkarrizketa eskainiko dizuegu. Pasaden uztailaren 24an jokatu zen Pasai San Juanen, San Miguel Ligako Iberdrola bandera. Urdaibaiek irabazi zuen 19 minutu eta 19 segunduko denborarekin. Ondoren Orio 10 segundura eta hirugarren Astillero izan zen 17 segundura. Zarauztarrak azkenengo postuan geratu ziren. Kaiku lau segundo, ahí va Kaiku, ahí va Kaiku. Sumaya Camar, Pasamenta San Pedro 9.45. Sumaya 9.50. Manténse Wayne, ¡Ey! A ver, aquí está mirado, San Miguel Ligako sailkapen orokorra, lehen 10 estropadak jokatu ondoren honakoa da. Lehen postuan Orio 102 punturekin, bigarren Urdaibai 100 punturekin, hirugarren San Juan 86rekin, laugarren Tiran 75ekin, bosgarren Pedreña 74ekin, seigarren Castro 70ekin, zazpigarren Astillero 78ekin, zortzigarren San Pedro 73ekin, behatzigarren Hondarribi 53 punturekin, Kaikurekin berdinduta, 11garren Zumaia 25ekin, eta azkena Zarautz 11 punturekin. Nork ez du ezagutzen Jose Makazaga. Zarauzko Arraun Elkartearen historian gizon importantea bada, Jose da haietako bat. Zarautz Arraun Elkartearen esan daiteke garaitxarrenean, konkretuki 1985 urtean, berriro ere Arraun Elkartea edo kluba direktibarik gabe geratu zenean, Josek hartu zuen kluba aurrera ateratzeko eta bideratzeko ardura nagusia. Baina Jose Makazagaren lanak asko izan dira, bai lehendakaritza hartu zuenean, baina baita garai horren aurretik eta bai ondoren ere. Txofer lanetan, era guztietako mantenu egiten Arraun Elkartearen lokalean, materiala txukuntzen, asko zor dio klubak Jose Makazagari,
Eta bera, Zarautz Arraun Elkarteko lehendakari izan zen garaietaz, solasalditxo egiteko xede zurbildukara. Kaixo Jose, eta mila esker gure deiari erantzuteagatik. Hasteko, zu nola sartu zinen Zarautz Arraun Elkarteko direktiban? Nei 1993 urteko udazkena izango gan, nei Xanti, eta Oietorri Xanti Sánchez da Oietorri izan ba, arraunen ibilitako entzala eta giro hortan zeu, eta sartuko anitzan ze asmo zituen da, horrexe, ailegin sartu nion. Neu, oietigen, ailegin sartu nion. Nire afizioa atigen. 1985 urtetik, 1989ra, Arraun Elkarteko lehendakari izan zinen. Nola izan zen prozesu hori? Nire aurretigan, Paco Monteixons lehendakari urtetik behin aldatu inberizatu legezala itzaizet dietioa eta ordon neu zehatu nion, prozatu neu aukeratu nintzen da, neu aurreatu nion, eta gero, hola, 1900 da hori izan da, eta ama hostian hori izango, bai. Baina zu arraunlari izan zinen, nondik etorri zitzaizun arraunerako zaletasuna? Gaurko egunen moliako girua eta guk ezautu enduna oso desberdinak. Oain, ila ontzik etziok, arrantzako goguakaenako, bertan goguakaenak eta moguakaenak bintzat hori getaitean, hori jontzazkai ontzileak getaitean bintzat ba, adibidez. Orduan, zautzen arrauneako ontzile beste egizituan. Motorrak bakar batzu dituen, txandarra eta olakoek. Orduan, gu beti arraunian, ni bezala, ne edaekuak eta bai pixkat, bai, Zarro eta Kastioguak, danok arraunean ikasegino molian, batelian. Dago, arrauna, beti arrantzan, eta ginen txibiroetan, txitsarrotan da txibiroetan da hortigan, beti arraunen ibiltzen ginoko. Gu ez ginen, gu eitxien zua motorik ezautu, ez zua mogikene hortako eta gu beti arraunean ibili ginen. Arraunari gisa, estropadetan lehiatzeko aukerarik izan altzen nuen. Orduan, zein eratako eta non ospatzen ziren estropadak? Zautzen, ni traineian ibili ginen, ez asko baina, eta zautzen orduan urte garai egiten, mila berroita marri ingurutik, leheno berroita marri ingurua, zautzen oso garantzitsuko dituen traineile estropak. Doztin, kontxa kendu eta geho garantzitsuenak, orduan trainau beste estropik ez izaten da, zauzko traineile izate dituen, oso garantzi handia ziren zauzko traineilek, horri bililean auk. Berriro ere, Zarautz Arraun Elkarteko batzordekide izan zinen garaietara itzuliz, lan handia izango zen arraunean erakusteko eta egiteko Zarautzen ezin itxasoratu izana. Nola moldatzen zineten entrenamenduak burutzeko? Zarauztik nora joaten zineten entrenatzera? Aurren osan berde, gu geu garaitik ganaz eta Zarautzen entrenamentu egiteko, Zarauzko molia izan egin aldrebezen ala. Zati, bajamarrean da, etzi bertete egan da, txaso handelia egin, berriz, pentsaturez. Naiz da, bari ego jenean. Gu beti aldan ezala ibiltzen ginen ez du, oingo ordute egin da. Oingo gazteia guzteko plantea ginen, Zarautze ditu zintzala, eta jute ginen, getaira, moteliak arte, baina getaira juna aurretik gane, pixkat, eakutzin bertzako larraunian da, nola Zarautzen zeon, motriko arlauren kartiak, alago gabarra tipokoa baixagan da, motrikura jute ginen, gabarra hortan, arraunen eakustea. Arraunen urtia mitzat, bazaget, dozena biajek motiliakin motrikura egin ginula, arraunen eakustea. Eta geoketaiko fosuen ibili izan du ginen. Zuk, 1985ean, Arraun Elkartearen lehendakaritza hartu zenuen, Enrike Unzurrunzagarekin batera ez da? Nolako egoeran zegoen orduan kluba? Egoera, zezan goia, betiko problema izategoen Zarautzen, traineiletan da, ateletan da, ondo egiltzen ginen, baina traineileako, trainaurako kuadele osatu izin igan. Gini hartu nunean, ateletan da oso ondo egile ginen, txapelketan mordu irabaz eta traineiletan eberdintzo. Baina trainaua osatu izin igan, betiko problema. Zarauzko mutileak beti trainaua osatu izin igan. Zuezko problema izate ginen. Bateletan da, traineiletan, zan den bezala, txapelketa irabaz ibili ginen.
Zuen agindupean eta gidaritzapean Orion, Arinien bilen lokal hartu zenuten enbarkazioak ontzia lagatzeko. Nola izan zen hori? Zautzeko maleko jan gizakon lokala hartu aurretikan. Zauzko maleko jetikan erteteko izugarrizko arazu egita ez izate izkinon, bai erremolkiakin da barrerakin, barrerakin egoatzen hau bi alde izo jota nola ibili ginean da jendiarek jatu iteua maleko jan da bar da oso gaizki. Getaira hori jo jute gore askotan udan, entremeto gehiena eta udan nibazakit baten getaira juteko 3 ordu lorden pasagin jula remolkiakin, zeon trafikuakin. Orduan, arazo horian akusita, pixkak behiratzen hasi ginen da hori joan Arinien bile lokal zarba izakan hori jotik erten da Donosti aldea. Eta lokalua hartu ginen. Lokalua oso itxura txarren zizion. Aldan bezala moldatu ginen. Orduan, ari ezak ez imore horioke ondu ere etxon, ez eta hormigoi botatzen da askola ondu etxon. Bazakit, lau kamika hormigoi botatzen inula onduan. Igandetan geulan ainez, laun batetan da igandetan geulan ainez. Eta hola ese moldatu ginen ontzile eta alatzea. Gero, argi inderreik ez zitzion. Nire zait, presupuesto eskatu ginula Iberdrolai gara hartan da. Iberdrolak 5 milioi eskatu izan. 5 milioi. Gu eskendala hori eta hartan da ginen argi indarri gabe. Eta konpontzea ginen argi indarra kompresore batekin. Hola moldatu ginen. Gero, errenta Arinien bilegin zehatu tratu heliatu ginen errenta bat, errenta onde joan da, udaletxea ginen da, udaletxea ordaintzen zilean, Arinien biko errenta hori. Baita, garai horietan, patrozinadore edo babesle aldaketare izan zen, ezta? Bai, aurreneko, hori panik, 16 urtea, no? Hola, 12 urtea, no? Bai, 12 16. Aitan izan aurrenengoa, orduan gastuak geota gora osutxeaz den. Aitan izan ginen da, hola, no, nintzen zeikan da, hobia bilatzen baizue, hola, hase ginen, imore hori honakun ginen, oso eskuzabal, hortatu dituan, egile zan berdek, imore horiokuak patrozinabe eta oan digan ebea segitzen oso eskuzabal zertu dituan da, horretik, imoreri hori patrozinoa berri hartu ginen. Beste diru iturri batzuk lortzeko zer egiten zenuten? Altzana, gaonetako sosketa hori oso garantzioa, zautze ohitura bezala hartuak gela, leno gum eta meseta jote ginen bezala, oain gaonetako eta urte zarretako sosketa hori, gaina diru iturri honaek. Gero, gara hartan gertatuan, Andonien gaina, neure hiloa gaina, intzuzen, txapelketare orduan joatzeuan, gara hartan, biharri txapelketa orduan atea zula, eta beha hitzein da, berzoa jaialdi bat, antolatu ginen, haren zea berotasunua porxatu ez da, oso jendetza hona bilduen, berzoa jaialdi jare, diru ebiltzeko, haren launtzak indabar, horrexe moldatu dago gauzak izateituan diru iturriak. Arraun kontuei erreparatuko diegu orain zuzenean. 1985-tik 1989-ra, 4 urte horietan, zer moduz moldatu ziren zarauztarrak? Konkretuki, zarautzek, traineru estropadetan irabazi zuen aurreneko bandera 1986an izan zen. Ez da horrela? Bai, gogoen zegat. Donostiko Carmengo jaia egituan. Izugarrizko luzio hartu ziren mutilak. Donostiko Carmentako estrapa iraziren, aurrenengo hauek. Zarauztar arraunlariek lortu zuten lehen bandera hartan, zein arraunlari zeuden gogoratzen dituzu? Horiek benetan gogoan zegoen baituk asko ez dituk, baina mordoska hor zabetzak, adibidez Gaizka, Garmendia, Jauregi, Ibon, Etxabe,
aldai, gero berez, oinbeste urtean geldituta egon dana, baina be gorputza ondo zaituna benetan alkorta eta bar, oain berez hasiana eta holako batzuk. Felipe Eizaire begoz egoi, baina osasunak bizkaretik handaitzaile ondo handik gane horri bintzek aldan bitarte, aldun nian baina beste mordozka atolese, eta horiek benetan goua eta afizioa eta hori benetan zauzko harriak hori eskerrona zehatu bertzeko, hoin beste urtean arraunian itie. Gainera, garai horretan ere, traineruaren izena ere aldatu zenuten, eta Zarauztara izan beharrean, enbata jarri zenioten. Nola izan zen izenaren aukeraketa? Planteatu ginen, eta geu pintzatu ginen, lehenoko izen zarra jartzia. Leheno dituen Golondrina eta San Antonio eta garai hartako gu aitan da garaitakuak oain laro eta marrurteko ontzilean kontu ditugu horiek, oain berritu da jarriko alde, enara San Antonio olako eta mutila beha pentsatu ziren, aizu, eta zein zu enbata jarriko guk, enbata mutilak, arraulaia pentsatu ziren enbatata. Oso ondo, ara xe, mutila beha pentsatutako, ontzilean izena egoi, arraulaia beha pentsatutakoa. 4 urte horietatik zer oroitzapen dituzu? Zer nabarmenduko zenuke? Oroitzen, hori beri, danetik, gazi gozuak, hainbeste gozua, mutilak, hasi berriak halako mutiliarrak eta hainbeste lan itia, nik goguan zagatu handik gane infantil mailan ituan, baina oain hor ontzilean punta-puntan dabiltzanak, ni azkenego urtetan gogutzen hau ekilara mendi, eta oain egoin txauspe, eta horiek ni infantiletan ni lehendaka ineola zeituan, eta horiek oan digane hor dabiltzan mailan, eta eman duen maila, nahi hortzago aipagarria egoi benetan. Gero, bestia ditu, trainiletan da trinautan doin beste estropa irabazitakoak, oitu, posgarriak. Gero,